erdigunea da ostiralero goizeko 8:30 txirrindularien pelotoia dirudi, baina ikastolara bizikletan doazen neskamutikoak dira. Bizibusa deitu diote ekimenari. Gustatzen zait asko juta txirrindan. Ezoiko irudia da oso, udaltzaingoak babestuta punta-puntako orduan hiri erdigunea gelditu egiten da. Bultzatu nahi duguna da hiri jasangarriago bat, arnasguneak ere izango dituena. Entensa kalean 2 eskola daude eta bertan bidegorria egon dadin ere eskatu. Guztira 3 geldialdi egiten dituzte euren ibilbidean eta 3 eskola ezberdinetako umeak jasotzen dituzte. Gaur gu Euskal Telebista ikastolara modu jasangarri eta osasuntsuan joateko ekimen hontara batu egin gara. A mi m'agrada molt el bicibús i, bueno, més persones, més diverses.